Errekakin, pues, bueno, txikitatik guk etxean baginoen en la hacienda, gehiena ziren zaldiak eta behorrak eta beti eramaten ginuen mendire, pues, horko errekatik, ez? Hor bat zen bide zar bat, erraten zutera garai batean erreinako bidea zela, eta bueno, ikusten badire ez adokine, baina bai kalzada, lehenengo kalzada zar bat. Horregatik, guri tokatu zaigu, pues, bueno, inbertze aldiz, hortik gatea, pues, eramatea behorrak eta hola, edo kartzea etxera. Erreka hau sortzen da Artesiagan, juntetzen da Zokoako errekakin, eta gero horti bertze 2 kilometro behitixago juntetzen da Arbuzko errekakin. Horregatik hor sortzen da 3 ibur, ez? Erraten zuten. Lehenen, bueno, izena zen ibur, baina zen 3 burua, zen 3 buruko errekak hor juntetzen ziren eta sortzen zen pues, erreka hori. Orain jarri dute Artesiagako erreka izenean. Onjo bile, beti badire leku batzuko errekan ondoan, sortzen zirela. Baziren bateo bertze putzu egaten ginela txikitaik horiean bainatzea. Gero baziren bertze lekuek, bazirela putzua handiago peinakin eta hola, baina bueno, beti gurasoe, beti beldurrez, historia kontatzen beldurrez pixket hola esartzeko hortan. Eta gero, bueno, bai, beti horko 2 errekatik hartzen dute gure han zentrala elektrika baten dako, eta hor noizbenka tortzen dela sobera ure, nahi dute garbitu eta hola, erekitzen dute kanalezko trampila bat. Horregatik hor sortzen da kaskada ikaragarriko handi bat, ez? Horregatik txikitai gaten ginen asko, aratia hori ikustera, ez? Ez, tortzen zen menditi gure guzie, peina intartean, eta horregatik zen arraspoieta. Eta hori urtean behin, beti edekitzen dute, eta bueno, segitzen dugu gaten hori ikustera. Artesiagako erreka, hori maten du izena horko karretera batek, Artesiagako lepora eramaten duela Iruitetik, eta gero gaten dela Eugira, eta karretera hori zintzuten Frankoen garaian hau prisioneroa. Orain dela 10 urte edo, bueno, hor jarri genuen paraje batean, Pitzamarain izena duela, hor eskultura bat, hori omenaldi ematen hori ibili ziren, horko karretera hori edekitzen, ez? Hori ikusten dugu arraspoite dela, guritako arrasona da hori gateko mendiretaena, baina segurazki garai hartan arras gaizki pastu zuten. Dire erreka basak, dena bagoz beteta, eta hori da, maten du lasaitasun, hor zarela sartu leku batean, arras, nahi gozu bakarri egon, eta lasai, paraje arras hortarako da, ez?